Zorrotzako portuan aldarrika. Gabriel Arestik hitz hauek idatzi zituen 1973 urtean diktadura batek Euskal Herria kolpatzen zuenean. Bilbo handiak sufritu zituen batez ere erregimen politiko frankistaren kolpeak. Nerbioi ibaiadarrean eratu ziren, era berean, ofentziba ziklopolitiko baterako mugimendurik esanguratsuenak. Langileen antolakuntza, kultur pizkunde berria, auzo elkarteen sorrera, ikastolen mugimendua, Bilboko langileak suspertu ziren, eta horrekin batera Euskal Herri guztia. Garai hartan, portua Zorrotzen aurkitzen bazen, Nerbioi ibaiaren barnealdean, egun Santurtzin dago kokatua. Hala ere, barkuen joan etorri konstantea ez da amaitu. Guk, hirigune honetako iraultzaileok, gure burua berrasmatzeko, erortzeko eta berriro altxatzeko, frogatzeko eta erratzeko, borrokatu eta aurrera egiteko beharra daukagu. Hiria, prekarietatearen eta esplotazioaren ikur bilakatu dute, baina guk, hiria, bizitzaren alegoria bezala marraztuko dugu. Jar gaitezen Habanari begira. Euskal Herria hiriguneetan irabaziko dugu edo ez dugu irabaziko. Hiriguneak arnas propioa du, bere tekla propioak, diskurtsoa eta iritzia sortzen dituzten pertsona eta eragile konkretuak. Ezin gara periferian kokatu, tekla horiek abordatzera joan behar gara. 2019an beste ziklo baten atariaren aurrean aurkitzen gara. Bilbo metropolitanoak presentzia berezia duen eta izan bar duen ziklo baten aurrean alegia. Orain dela 50 urte bezala, Euskal Herritarrentzat erabakigarria izango den momentu baten aurrean gaude. Herrigintzatik Euskal Herrira eta hiritik mundura. Otsailaren 8an, arratsaldeko 6:30etan, Bilboko La Bolsa eraikinean hezkuntzaren inguruko gogoeta kolektiboa. Eta otsailaren 9an, goizeko 10:00 aurrera, Portugaleteko merkatuan, Bilbo Metropolitanoko plaza hutsaren ekimen nagusia.